Olatz Mitxelena naiz, Oiartzuarra. Hau dute nire lehenbiziko liburua. Irakaslea naiz lanbidez eta orain suertatu zait, Igartza beka dela medio liburu hau idazteko aukera eta ipuin liburu hau da. Gu gira musikaria konpainia, beraz ni naiz Oian, de la Vigne, soinu teknikaria eta musikaria konpainian. Ni Naia Robles Arangiz naiz eta Robles Arangiztarren familiakoa naiz, hemen nire semea, ama, eta Baionakoa naiz. Helduentzat idatzitako ipuinak dira, hemen biltzen direnak. Arrainezur bat eztarrian du izenburua lanak eta bada hori pixka bat ipuinez ipuin biltzen duen aria edo ipuinetan agertzen direlako edo ez direlako agertzen hitzak esan ezina edo ez ausartzea, esatera ez ausartzea, hitzak gordetzea, isiltasuna, bada hori ipuinetan behin eta berriz agertzen den zerbait eta horixe dira, arrainezurako horixe dira, eztarrian geratutako hitz horiek. Esan bezala helduentzako pentsatutakoak dira, ipuin laburrak, badira fantasiara hurbiltzen direnak, baina baita errealistagoak direnak ere, ezberdinak dira alde horretatik euren artean. Badute behar bada gai edo errepikatzen den elementu horretaz gain, humorerako halako puntu bat, era berean errealitatearen alde iluntsiago bat ere agertzen dute, horixe da hemen biltzen dena. Papogogi da hastapenean ikusgarri bat eta elgarri egin dugun sorkuntza. Beraz da, proposamena da, soinu esperientzia bat sortzea, haurrentzat zuzenduta urte batetik 7 urtetara, eta da entzumen aktiboa piztea. Eta gure interesa da belarriak lantzea pixka bat. Orduan, Papogogi liburua ikusgarri egin eta ateratu dugu, eta hemen bada txontxongilo txiki bat, eta eratzen dena, eta ipuinean zehar ibiliko dena. Orduan, hemen da QR kodea eskanatzeko, eta 20 minutuko ipuin bat izanen da, Oianeko giroan, eta aurrak ezagutuko ditu bai animalen hotsak, euria, igelen hotsak ere, da Papogogiren abenturak zerbait biziki larria gertatu zaio, eta egun batez ikusi du animaleko argoltze bat baduela bere kabian. Oso azegera eta beraz basoko bide hartuko du ezagutzeko nor izan den egulea. Beraz bere auzoak ezagutuko ditu, bakotxa bere nortasunarekin eta erdian badira bai kantuak eta animalien hotsak eta 20 minutuko errango nuke autonomian izaiteko eta behar bat gurasoentzat bakea ugaiteko pixka bat. Lehen xedea izan zen aurrei proposatzea proiektu hori, baina holtza gaineko proiektu batekin, soinu imertxo bat, argia eta soinuaren artean. Eta beraz, hortik liburu bat sortu behar ginuen holtza gainean ikusgarria proposatzeko. Eta hortik argitaratu dugu azkenean liburua aparte eta soinuarekin ere bai barnean. Behar bada fantasia zen hori Durangon aurkeztea liburua, baina hori gertatu da. Eta beraz lehen aldiko ekintzak izatera pasada. Behar bada esan nezake, hurrengo liburu bat aurkeztea izango litzatekela orain aldian fantasia da. Niretzat, fantasia dela ikusgarria hegoaldera eraman. Eta gogoa dugu iparraldetik ateak irekitzea eta pixkat gure proiektua, gure Papogogi, hemengo hegoaldeko aurreri aurkeztea. Zinez gogoa handia dugu hemen izaitea. Eta niretako errango nuke nire fantasia proiektu horrekin dela segitzen aurrei zuzendutako gauzak proposatzen euskaraz.